Deitu zidatenean pertsonaia egiteko, ilusio handia egin zidan, protagonistak ezagutzen dituen besteak, eta gogo handia neukan beraiekin lan egiteko, bai Jon Plazaolarekin, bai Nerea Mazurekin, eta gainera euskaraz fikzioa egin ahal izatea, niretzako lujo bat da, eta beti daukat horretarako gogoa. Orduan, gero proiektua irakurrita, gidoiak ondo irakurrita, istorio zoragarria iruditu zitzaidan, eta gero aspaldiko jendearekin berriz lan egiteko aukera, jende berria ere ezagutzeko aukera, orduan pospozik. Pertsonaia lantzeko nik beti intuizioa erabiltzen dut. Lehenengo eta behin ondo ulertu pertsonai hori nondi datorren, ze gauza gertatu zaizkion, ze tokitan dagoen historia hasten danean, zein dan bere bidaia, zelako harremana daukan pertsonaia bakoitzarekin, egoera bakoitzak zer sortarazten dion, ze konflikto dagoen, denok egiten dugun lana. Ez da ezer berria hemen, eta nik horri aurre egiteko beti saiatzen naiz lehenengo ulermen fase baten, da gero ulermena hemendik etorri dadila, emozioetatik eta dana intuiziotik. Grabaketa egun bat, segun eta zer nolakoa dan. Hemen behintzat oso gustora, beti etortzen naiz gogoz, baina oraindik eta posago ateratzen naiz hemendik. Orduan, heldu, makillatu, jantzi, lehenengo grabatuko den sekuentzian saiatu, komentatu zuzendariarekin, eta aurrera, hemen gainera erritmo oso bizian goaz, orduan ez dago gehiegi zalantzetan hasteko denporarik, orduan intentsoa izan zen, baina oso ederra, eta esandakoa hori, hemendik sartu baino posago ateratzen naizela, beti. Telesaileko giroa zoragarria izan zen, zoragarria. Pedro Fuentes eta Antonio zuzendariak zoragarriak dira, oso atseginak, oso ondo dakite zer nahi duten, oso ondo dakite eskatzen, eta gero gainerako tekniko eta lankideen artean oso giro polita dago. Gainera itsasoa tartean egonda ez dakitolako beste vibrazio batzuk sortzen dira, eta gero jende oso gaztea ere bai, niretzako batzuk ez ezagunak, beti ilusioa egiten du jende berriarekin lan egiteak, eta ez dakit, hainbat elementu daude hor, giroa magiko egin dutenak. Ze sekuentzia izan zen politena niretzat, ze zaila horri erantzutea, ez dakit momentu honetan oso oroitzapen polita dauzkat, konpartitu ditudanekin, bai Jonekin, Hondartzan grabatu genituen estena polito horiek, ederrak izan zirela, eta gainera kriston giroan egon ginen, da baita ere Nerea gure itsasorekin ere bai egindakoak, berarekin zoritxarrez gutxi neukan, baina euki gendun guztia oso ederra izan zen, aukeratzea oso zaila.